Egunon guztioi, eskerrik asko prentzaurreko honetara etortzeagatik. Datorren ostegunean gure udal taldeak defendatuko dituen proposamenak zehaztuko dizkizuegu jarraian. Iraileko osoko bilkurarako guztira lau proposamen propio eta baterako bat aurkeztu ditugu. Udalberri Bilbaoen Komun udal taldetik. Hasteko, migratzaileen harrera eta gizarteratzea bermadadila exigitzen duen proposamena aurkeztu dugu. Guretzat ezinbestekoa da udal politika publiko bat lantzea, erakunde guztiekin koordinatuta, eta horrekin batera, gizarteratzeko baliabideak eskuratzeko eskakizunak malgutzea edo erakunde arteko jarraipen batzorde iraunkor bat sortzea. Batzorde horretan, gaia lantzen duten gizarte erakunde guztiek parte hartuko dutelarik instituzioko ordezkariekin batera. Azken hilabetetako gertaerak, argi utzi dute erakunde publikoek ez dutela ez protokolo eraginkorrik, ez behar adineko baliabiderik gure hirietara iristen diren migratzaileei arreta integral bat emateko. Gauzak horrela, beste behin ere, herritarrak izan dira giza eskubideen eta justizia sozialaren defentsaren eredu erakundeen gabeziak estaliz. Erakundeei dagokien lana egin dutelarik. Egoera honi amaiera emateko, Bilboko udalari eskatzen dioguna zera da. Testuinguru honi erantzunkizun instituzionaletik eta bokazio demokratikotik el diesaion. Baliabide egonkorrak jarriz, larrialdiko baliabidetara jo beharrean. Eta politika publiko eraginkorrak susta ditzala errealitate horri erantzun integrala emateko. Gure bigarren proposamenaren bidez, Bilboko airearen kalitatearen gaineko kontrol handiagoaren beharra exigitzen dugu. Eusko Jaurlaritzak atzo ezagutzera eman zuen txostenaren arabera, gure hirian, azkeneko bi urteetan trafikoaren kutsadurak neurri legalak gainditu ditu. Hori dela eta, udalberritik, udal gobernuari eta Eusko Jaurlaritza berari eskatuko diogu airearen kalitate egokia berma dezala eta herritarrei iristen zaigun informazioari dagokionez gardentasun handiagoa izan dezala. Argi dago, Euskadiko airearen kalitate sarearen parametroak eguneratzeko garaia dela. Homeren gomendioak kontuan izan da eta erakunde independente bat izan dadila kontrol kabinen kopurua, kokapena eta neurketa parametroak erabakiko dituena. Bestalde, Bilboko kontzertuen programazioan emakumeen presentzia handiagoa izatea defendatuko dugu. Aurten ere, aste nagusiko zuzeneko emanaldietan, gizonezko artisten eta emakumezko artisten arteko desoreka argia izan da. Abandoibarrako, Europa Parkeko eta Plaza Berriko programazioari begiratuta, soilik hiru emakume bakarlari eta taldekideen artean emakumeren bat zuten hiru talde besterik ez zeudela ikus dezakegu. Aitzitik, gizonezko bakarlariek edota soilik gizonez osatutako taldeek eman dituzten zuzeneko emanaldiak 20 izan ziren. Hau aldatzeko, ezinbestekoa da borondate politikoa, eta horren adibideak baditugu. Bartzelonan, Ada Colau udalburu den hirian, Merce Jaietako programazio musikala erabat paritarioa izan da aurten. Beste adibide bat, A Coruñan daukagu, Noroeste deritzon jaialdian. Non, 87 taldeek hartu zuten parte, emakumeak taldeen erdien baino gehiagotan present zeudelarik. Ildo horretan, udalari eskatzen diogu, Bilbao BBK Live jaialdiaren kartela parekotasunera bideratzea. Urtero egiten duen ia 1.000.000 euroko ekarpenaren truke. Izan ere, jaialdi horretan datu objektiboak aztertuz, azken edizioaren programazioan emakumeen presentzia oso txikia izan dela ikus dezakegu. Zehatz-mehatz, 200 gizon eta 40 emakumeek hartu dute parte. Emakumeen guztizko ordezkaritza 16%koa izanik. Gure laugarren proposamenak kulturarekin zerikusia du ere. Bilboko hiri eskulturen kontserbazio eta difusiorako plan bat martxan jartzea eskatzen diogularik udal gobernuari. Mota honetako 100 artelan baino gehiago ditugu Bilbon, baina horietako askok ez dute jasotzen behar duten mantentze eta kontserbazio lanak, eta horregatik utzikeria itxura dute. Adibidez, Koldobika Jauregiren zutabe,
Ulrich Ruckrimen Bleu de Big edota Jorge Oteizaren variante oboide dela desokupazion dela esfera bera, narriadura zeinu garrantzitsuak dituzte, oksidoa eta degradazio naturalaren ondorioz. Beste eskultura batzuk, adibidez Ametsola parkean kokatuta dagoen Antonio Atxukarroren izenbururik gabeko obra edo Vicente Larrearen formas konzentrikas izeneko obra, landaredia asko dagoen espazioetan kokatuta daude, landaredia beraren degradazioa jasaten dutelarik. Eta beste kasu batzuetan, adibidez Vicente Larrea beraren kadena de azidos obran edo Nestor Basterretzearen memoria biba obran, pintadak egin izan dituzte, artelan hauek desitxuratuz. Premiazkoa da, eskultura horiek kontserbatzeko protokolo bat diseinatzea, baita udalaren ondarekoak diren eta espazio publikoan kokatuta dauden eskultura obren aldizkako kontrol bat egitea ere. Era berean, gure ustez, ezinbestekoa da ondare horren edapena egitea eta horretarako hainbat neurri planteatzen ditugu. Adibidez, informazio eta salpen plakak ipintzea, udalaren webguneak ibilbideak argitaratzea edota dagoen informazioa garatzea, eta Xabier Sainz de Gorbea eta Sonia Rueda artistek Bilboko Espazio Publikoko Arteari buruz 2008 urtean diseinatu zuten sakelako gidaren edapena egitea. Azkenik, EH Bildu eta Guazenekin batera, udalak kirol eta kultura ikuskizunetarako jasotzen dituen sarrerak herritarren artean sosketatzea eskatuko dugu. Izan ere, udalbatzako kideak herritarren ordezkariak baino ez gara, eta gonbidapenak gure zinegotzi izaerarekin lotuak ez daudenean, herritarren esku jarri behar direla uste eta defendatzen dugu. Gobernuak proposamen hau ez onartzekotan euren privilegioa mantendu nahi dituztela adieraziko dute.